Ja ez dakigula diferentziatzen privilegioa eta eskubidea. Hori da nire ustez bai aldatu bidan gauza bat. Zeran ja gaur egunik etxe bizitza bat ikustu privilegio bezala, etxe bat aukitxekua privilegio bezala eta ez eskubide bada. Danok aukibiko gauen. Religio ez da meseta jotie da entzuti ari da batzuk eta beste batzuk onak eta beste batzuk txarrak. Hori ez da beste bat. Kritiko zetia eta esatik, hau ez tokurenik, hau ez nahi. Nire ustez txarrera goiet zentzu horretan, ja kantzau garela entzutie eta, ostras, ez da normala, gaur egun ondio nolan egotie. Eta zelan emakume langileo gazen geroz eta zapaldu hau. Zentzu hortan, lanan bitxartez bebai zapaldu eta gazen, eta nire ustez gero eta txarra goiet zentzu hortan ja kantzaute dau gentie, entzutie, kantzaute dau. Nik ikusi hau Latinoamerikan, Andri ez da ezebet. Andrien bizitza leku asko, la India, ez dau balixorik. Nik ez autunen Teresa Kalkuta, da arek ikusten zen Andratxo dolan, ez eula balixo zebez, da esaten hauen. En la India, la mujer no tiene valor, ni voz, ni voto, ni nada. No es nada. Eta egiz esan? Gizartea aldatu bida guztiz. Ze lehen itxen gauen lan apur bat jateko taia, lehezuk ezagun bezala bazerri zen, eta gaur egun itxen da lan, gure bizirauteko. Ze ezke gaur egun ja presisueko eradoiet, ja etxe baterako bebai izugarrizko esfortzu hain bida, eta nik uste dut aldatu bidana dela gizarte kapitalista honetan bizi garena eta zuk esaguzuna. Dana dela kontsumismoa, dana da kontsumismoa. Baina guga sartute hor. Bai. Apur bat hor urten inbiga. Bai. Hori burruka da hori urten. Nik gutxiagoaz bizinik, Segaitxik biotain beste. Ja ez dakigula diferentziatzen privilegioa eta eskubidea. Bai. Hori da nire ustez bai aldatu bidan gauza bat. Zeran ja gaur egunik etxe bizitza bat ikustu privilegio bezala, etxe bat aukitxekua privilegio bezala eta ez eskubide bada. Danok aukibiko gauen. Bueno, bai, bizitzeko bai, baina hori da etxe onena, etxe hundiena, segaitxik ez aldatu apur bat eta alkilerien, baina alkilarrak merkioak, hainbeste diru, 600 ezilik inope paga horri gauzo kapur bat emeti. Nabil beti gazti izaten, etxe bizitza, aramaixo, defendiru, joen udeletxea, hartu lapikuek, sartakinak, joen etxe bizitzak intxeko. Jente gaztiek ez dauke. Ez dauke, alkilerien, zugurozu moruen. Dauken diruaz ordaintzeko eta ondo bizitzeko, ondo, normal bizitzeko, sin grandes fantasias de holan. Horko arazoa du bai da, gaur egun turismoagatik eta etxe asko ja diela piso turistiko, esaten den bezala. Eta horre bai hor... Horri gauza buka, baina etxetik ez, urten da kalea. Kalien. Bueno, gaur egungo gaztiek ez dakigula beste oso ondo diferentzietan bakarrik egotie eta bakardade hori. Nik uste dut bai hori ez dakigula oso ondo diferentzietan. Ze nian naz, nire inguruen adibidez, ez dakit, nian naz talde kuadrilla baten egon eta bakarrik sentiru, hau da. Eta beste gauza bada, ni bakarrik egon eta ondo, nik uste dut gaur egun kosteta jakula bebai izen leikela sare sozialen gauza bat. Hau da, ez dakigunez gaz mobilen eta itxuran ez 400 lagun daukou. Hori bai izan leikelaraz gure faktore batek, ez duzkula asko laguntzen, eta ez dakigula beste gaur egun bakarrik egoten, gure hausnarketak itxen, ez dakigulako ez aspertzen. Izen leike bai, baina nik uste dut, nire beldurra mutun duzu bai apur bat, zartzaruen bakarrik egote horrek. Nik behintzat ez dut bizi izen hori, ni amama
familixan da, mama bakarrik, eta beti hau norraitz berakin. Ni bakita mama bakarrik badakixela goten, bai da guregati, mama bakarrik. Independientie da, eta Hori, ni bai mutu zapura beldurra, laro gehi urtekin hor bakarrik ego binazen. Espero ez, baina nikolan ikusten. Residentzia da sola. Bai, hori da. A ver, nik hor, nau, kontrario totalmente. Lehenau, hazen. Amama, haitxe jaune, amandrie, horreik importantie ziren, gurasuak, 3 eta 4 generazio baserri bakotxak. 3 kanpoa, persona bat, kanpoa, residentzia batea, hori zan, pecado mortal. Pecado mortal zan tragedia bat, familixan. Hori pasetie. Pasau bez burutik. Ze zango daue, ze pentsauka daue, eta nik, nire amama irutie, kanpoa, hori izango zan, una tragedia. Eta hoi, ze pasetan da, hori aldatu zuena, aldatu, eta lehen gizten, dana osoruen txu familia baten. Pues igual, hoi persona, o 15 persona baserri baten bizi ziren. Pues 6, 10 persona, hazen familian seme alabak. Eta gero, haitxe jaune, tion bat esan askondu, eta dana. Eta familia batei tragedia bat pasau bada, eta baserri erre olako zea, joeten zen etxekoa. Da horri dano gintzen oindo, buskate la vida. Ez da hori... Individualista gara, gaur egun, bastante individualistak. Bai, lehenaz. Nire bai egitxezan da familia oso handi batetik nator. Eta gauza asko familian itxen dugula, eta nik hori asko eskertzen dut. Baina bai da egixe 2008an gaur egungo gizartian, bastante individualistak garela eta guregan pentsetan dugula lehengo, eta gero ja elkar zaintza galdu da. Gure arteko elkar zaintza hori. Ni dakita hau itxen lagunduko zut, eta zu dakitzuna itxen lagundu niri. Ni beti bonitzen nien, Amerikata fue una tragedia. Porque la vida es libre, todo es libre. Lehenengoko golpi izen zen, dana pilosik errekan ikustie lauretan dutxa baina bat hartzen. Erreka baltza, Amazona da marroien baltza, atzartute pilosi danak. Andra gizonak, dana bardin die. Que vida más sana, toki honek. Todo es libre. Urak esaten da, donde hay un agujero, todo es libre. Oie. Ez que zan beste kultura. Un trauma niretako hori zen zan. Nire generazioen ikuste dut gaur egun ja ez dela tabu eta egiz esan daia bebai muntzauela beste ikuspegi bat, ja apurra bebai txarrera doienaz, hau da pornografiak injuzkun indauen min hori, ez zelan gaur egun 10 urteko umiek bebai aziden pornografia ikusten eta zan ikusten da behin pornografia zeo zer negatibo bezala, ez zelan gizona dan, pornografian ikusten dana, zan gizona, emakumian inposatzaile bezala edo ez da zelan esan hitz hori, eta mina itxen da bilela. Ja ez dugu ikusten sexualitatea tabu bezala, eta nire hori ondo petzeta jate egitxezan da, zeia apurat libriagoa gareta, baina gabitzela muten beste ikuspegi bat beldurra muten dauena, ze gabitz normalizetan gauza bat ez dana. Txarto pasetan dut, golpia sentitzen dut, baina dakit dala lei de vida. Hola esan da, jaixo, tal, eta ni bakarri gure dut, ez da izela izen
gogorra, minak, bestean dako eta zuretako. Baina bestela, ez un dormir. Baina horregatik ez jat guztetan eriotzan hitz egitie. Ez totelako nahi pentseti, egun baten, ez totatela ikusiko gehiago Galdun pertsona horre. diozulako. Hori da. Bai. Zer ni badakit, ez jatela, ez astu bierri inoiz pertsona horrena, baina ez jat guztetan besta. Zer ni guztu bat partekatzi gauzak nire ingurukoekin. Nik ez daukat hor buruan bilurra, baina jomizara gertatzen, pentsetan dut, eriotzana. Eta nausitxe zaren nien bebai, Nik ikusi dut komunidade batzuetan, eriotza san jai bat, bizemoruek erakutsitzen zu, zelan joen pausu, gauzak intzen. A ber, guga, cuerpo, alma y espíritu. Diferentzia nik hor dauket irurek. El cuerpo es, hau ikusten dozune. El alma es mi voluntad, mi pensamiento, mi deseo, horrek di nire voluntaria. Y luego lo espiritual da algo que me hace superior a eso. Algo que me mueve, algo que me humaniza. Horri gauza da, no? nire A ver, generazioen eta askotan bebai, ez dakigula, askotan galdera asko itxen ditu hauela, bebai, ni Bai, askotan bai, galdera bai. inaz, galdetu naz niri, ostras, zeo egongo da, ze, o, jo que sé, igual de repente, bizi berri bat aukiko tilostien. Osea, galderak inaz, hori nik uste bebai, pues nik itxedatena, pues, bai, petzako eriotza ez dela hiltaia. Gurotelako hori bai petzau. Baina askotan nik egiz esan da, ez dut sinisten, besta, ez dutelako, ez dakit, gustako jaten, baina ez dut sinisten ez dakit zegatik. ez duzulako ikusten. Hori da, ez Ez duzu palpetan. dutelako ikusten, izen leike hori orduen. Ba, eriotzan aurrien, askotan bai, hori da pastabakuna, ez dakigula. Galdera ohiko bat izaten da zer dau eriotzaren ostien. Bai. Galdera oso tipikue da eta nire inguruen itxendan asko, Ni Baina inoiz ez dut erreparatu hortara. Ni dakit nala zehozer gixau nire gorputza baino. Religio ez da meseta jotie da entzuti parida batzuk eta beste batzuk onak eta beste batzuk txarra. Hori ez da beste bat. Kritiko ezetia eta esatia. Hau ez dokurenik, hau ez narti. Nik uste dut momentu horretan aprobetxetan nabiela, ni haitxitxe izanien, ikusi nauen, denbora gaixau guztako gatera pasitia berakin, gauza gaixau ezatie, eta mamakin hori behintzat banabiela hitzen, eta nik ez dutena nahi da, amama, eta nire beste amama eta itita hiltzen dienien, geratzi esentzazio horrekin, zehoz ez dutietela esan, o geratu dara nos baitzen bezarka bat emumarik, edo zehoz. Eta haitxitxe izanien bai, autokritika bat inagoela eta zanaben ez. Nik dauket nire bizitzana, nire bizitzeko, baina albautatara 10 minutu amamakin egoteko eta bere historia kontetako pasaukotela, hartu bierbot 2 autobus bergara joteko hartuko itxutela, ez dutelako nahi hori zentzazin horrekin geratzea, zeak kriston mierdi zentzazin hori. Hori da zure ejemplua mutie. Hori da.